Eta ezin dugu azoka hau agurtu bere zuzendariarekin hitz egin gabe. Monika Aldai, zuzera Fikobako azoken zuzendaria. Bai. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Go Mobility azokaren lehenengo edizioa izan da hau, nolako balantzea egiten duzue Fikobatik? Balantzea oso positiboa da. Lehen edizio bat izateko, azokak kalitate asko izan du, bai erakusketarien eta bai bisitarien aldetikan. Lehenengo azoka bat, lehenengo edizio bat beti erronka bat da. Azoka ezagutarazi behar duzu, erakusketariek azokaren gantik apostu egin dezatela, eta guzti horrek lan desente eramaten du, baina egia esan, sektoreak berak interesa handia zeukan horrelako gertakizun bat ospatzean, eta erantzun egin dute, eta bisitariek ere bai. Beraz, balantzea oso positiboa da. Erakusleio potentea izan da, mugikortasunaren sektorean, pozik zaudete etorri diran enpresekin eta haien produktuekin, ez da? Bai, nahi genuna zen enpresa azoka industrial bat egin. Hau da, Go Mobilityren helburua da produktu eta zerbitzuak erakusten dituen azoka industrial bat izatea. Eta horrela esan dezakegu gainera, Gipuzkoako lehen azoka industriala dela, Go Mobility. Bertan ikusi ahal izan ditugu, 70 baino erakusketarik gehioren produktu eta zerbitzuak, eta denak mugikortasun iraunkor eta energia biltegiratzearen balore katearen aspektu desberdinak ordezkatu dituzte. Arlo horretan, bisitariek horrela baloratu dute gainera, azokan aurkitu izan dituztela hornitzaile desberdinak, baino kate guztiaren aukerak argitu dituztela azokan. Bisitari aldetikan nolakoa izango litzateke balantzea kasu honetan? Bisitarien aldetikan lehen da biziko edizio bat izateko oso pozik gaude. Lortu ditugu bilatzen genituen helburuak, 1500 bisitari baino hortikan ibiliko geha, azkeneko zifrak oraindik ez ditugu, oraindik ordu bete falta da azkeneko balantzea egiteko, baina, bisitarien aldetikan kalitatea ere bai azpimarratuko genuke, bisitateen kalitatea. Ze etorkizun ikusten diozu azoka honi? Ze uste duzu, ze aurreikuspen egiten diran, izango du jarraipenik, nola ikusten duzu hau? Nik uste dut jarraipena izango dula, bai hori sektoreak berak ikusten da, sektorea bera hemen Gipuzkoan botere handia dago, ikusi ditugu hemen dauden enpresen aldetikan ze enpresa lider dauden, eta ze ezagutza eta ze teknologia dagoen Gipuzkoan, hori dena privilegio bada, hemen ikusi ahal izatea, eta mugikortasun iraunkorraren eta energia biltegiratzearen arloan ikusten dugu hor dagoen sektore bat dela, baino hazten joango dela, hazten ari dela, oso azkar, eta sektore horri hazten laguntzeko horrelako azoka bat beharrezkoa dela argi dago. Urtero egingo da? Hori oraindik ez dakigu, sektoreak berak esango du, erakusketariek beraiek esango dute eta bisitariek ere bai. Noski baiez guk azoka bukatzerakoan balantze bat egingo dugu, komitearekin komentatuko dugu eta ikusiko ditugu ere bai erakusketariek eta bai bisitariek eman dizkiguten iradokizunak eta komentario guztiak, eta aztertuko da azokaren beharra urtero edo 2 urtero, baina hori sektoreak berak eskatu du, ez guk. Mugikortasun iraunkorrak berebiziko garrantzia du gure gizartean, azoka hau baliogarria izan daiteke arlo horretan aurrera pausuak emateko? Ze iruditzen zaizu? Bai, noski baietz. Adibidez, 2 egun hauetan entzun ahal izan ditugu hitzaldi eta aktibitatean, hizlari oso interesgarriak. Beraiek aurkeztu dizkigute, aurkeztu digute sektoreari buruzko gai desberdinen, gai oso disruptiboak eta gai oso interesgarriak, oso ondo baloratu dira eman diren hitzaldiak. Beraz, azoka hau da ezagutza puntu bat ere bai, erreflexio puntu bat, komentatzeko eta hitz egiteko espazio bat. Azokak balore asko ematen dio ere bai sektoriari, bertan 2 egunetan ere bai konzentratzen delako ezagutza eta erreflexio eta betez ere bai networking hori egiteko aukera. Bueno, espero dugu urtero
topatzea edizio hau, eta hurrengo urtean berriro ere zurekin elkarrizketatxo bat eukitzea komentatzeko zer moduzko balantzea izan dugun eta produktu berriak ikusteko aukera dugun. Eskerrik asko, Monika, gurekin egoteagatik. Mila esker zuei etortzeagatik. Atxaldeon.